Elvira Zipitria. Elvira Zipitria handea bat, oso famatu gabe gara ja. Oso irakasle ona, oso pedagogo ona. Ua zorrotza zan baino, bihar bezalako emakumea. Eta handeño Zipitria hori ba, beha izan zen, lehenengo gauzak egiten. Beha izan zen, maestra bat, eta gazki gira emoan ziren hori denari. Jarri zuen martxan, lehen da biziko ikastola, klandestinoa. Nik horre ezagutu nun, benetako irakaskuntza zertzan. Elbirak usu sistema modernoa erabiltzen zu. Ah, bai, bai, nik uste ikaragarria. Hori izan dela, izan zala, gara jaietan, bueno, oso aurreratua eta pedagogikokin nik uste dut berak asmatu zula bete-betean. Oso metodo erraxa eta politia zen. Dana eramaten zen eskolara. Dana ikusten zuten, dana ikutzen zuten. Dena kantuak eta antzerkiak eta... Eta Elbira ikusi nune emakume aparta zela, aparta. Nik beti izaten dut, beraiegandik ikasi genduen eta saiatzen ginen alik eta ondoen egiten, baina Elbira zen eta bakarra.